Borrokara urgesetako maririnak. Kaixo lagunok, ongi etorri Lastotxapelen kanalean, Lastotxapel naiz, eta oraingo honetan mapa berri bat ekartzera dakarkizuet. Kasu honetan izango da itsasontzien arteko bataia bat, baina izatez ez da itsasontzi bataia bat, jokoan itsasontzi bat eta helarik ez dago daudelako eta bare, eta beraz, bataila honetan agertzen den itsasontziak, esan daiteke dela balur erremu baten antzekoa, imperioa eta imperioaren errebeldeen arteko bataila baten antzekoa dena. Hemen ikusten dituzue belak eta bar, eta nora dauden kainoiekin eta bar eginda, eta kasu honetan etorri gara imperioarekin kaosaren kontra. Imperioak izango litzateke, imperioa ez dago beste zere jasaterik, eta gure txai izango da kaosa, eta kaosa kasu honetan izango litzateke vikingoen moduan, beraz barbaroekin, kaosaren paladin batekin eta kaosaren gaudillo baten kontra murgilduko gara. Orain apur bat gure estrategia edo taktika plangintza apur bat azaltzea noa. Alde batetik aurrean jarri ditut arkabuslari batzuk, tiro egiten hasteko etxai ikusten duten bitartean, hau da flankoa babesteko, eta aurrean munizioa duten gerlariak jarri ditut, eta atzean jarri ditut alabardariak, dira arkabuslariak eta konpainia libreak, piratak eta direla konturatzeko. Begiratu bere itxure hemen, hau adibidez, nola diriten pirata eta raipatzekoa ere, baina ez da jokerin bat, pertsonaia hauen cosplaya behin egin nuen. Atzean jarri ditut alabardariak etxaila eusteko eta hauek atxeraka bidaltzeko. Horretaz aparte jarri dut generala, tropei morala emateko, eta atxean espatari handiak, izango litzateke jauntxoaren guardia pertsonala, eta atxean kainoi unitate bat. Gero beste aldean ere, kontuan izan da, beste aldetik ere erasutu aldi gutela eta flankeoa egin, izan da planteaz mendu berdina, baina kasu honetan aurran jarri ditugu arkabuslariak, frankoetan milizia, eta atzean alabardari batzuk, eta eskerreko flankoan beste alabardari batzuk. Eta espatari handiak, imperioaren kapitain batekin moral emateko, eta hemen jarri ditugu beste kainoi unitate bat. Kaosaren armadan jarri ditu barbaro gerlariak arma eta eskutuekin, zenbait unitate, hemen ikusten dituzuen moduan, bi armetako, bi eskuko armekin ere ornituta daudena, gaina begira eskutu eta armaduretaren nolakoa den, bikingoen antzekoa, eta horretaz aparte jarri ditugu bi kainoi infernal bere dotazioarekin, kaosaren hipotxekin bapur bat artilleria zehozer izan dezaten.
Mini edo moduan. Hau jarri dezaket. Eta listo. Orduan emango dugu. Eta hemen hasiko dira ikusten duzun munduan, tiro egiten flanko honetatik. Eta beste aldean, jarri ditugu hor. Bada espada lehen esan dizuetan. Moduan eta jarraituko duke tiro egiten eta kainoiak ere tiro egin beharko lukete. Hiru bi bat 0. Bueno, vale, igual kontaketa ez da oso ona izan. Gertzen den. Noiz bai tiro egin beharko dute, ez dakit noiz, baina horrelako egin beharko dute. Hemen jarraitzen dute tiro egiten eta hemen berdina punt bat mintzeko eta ea kainoi hauek tiro egiten duten. Hor jarraitzen dut tirokatzen, hemen flanko honetan ez dakit zergaitik aurrerantza baiaten dira gerlariak eta nabe idaltzen ditut errefortzu. Tropak etxaia bestaldean dagoela kontuan izan da, hemen jarraitzen dute tiro eta hori egiten, ikusten zuen moduan unitate hau ja bile bat unitate galdu ditu eta IS-ari egingo diote berehala. Hemen jarraitzen dugu tiro egiten. Hemen ikusten dugu hauren karga itxela eta entzun dute hor tiro egiten, karga egiten eta eta hemen hasi dira borroken apur bat unitate hauek gelditzen eta horretarako bidaltzen ditugu alabardariak laguntzera. Hemen jarraitzen dut hauek tirokatzen eta eta hemen ere sartu dira hauen kontra eta flankoetatik ere erasatzen gabiltza. Hauek nago bidaltzen laguntza modian kapitainarekin eta hor kaosaren kainoiak zenbait unitate txikitu ingaitu. Ez dauka oso punteria honik kaosaren kainoiak, baina asmatzen badu min asko egiten du. Hemen jarraitzen dute alabardariak defentsa egiten eta hemen bidaltzen nago arkauslariak atzeko flanko. Eta hemen dator kaosaren paladina ikusi dugu honen karga militzearen kontra. Hemen alabardariak etxaia trabatzen dago eta bentsat lortu dugu guri minik ez egite eta bigarren zu linea bat sortzea eta hemen ikusten duzuen nola dauden bi eskuko armetako gerlariei resistentzia itxela egiten. Jarraitzen dute tiro egiten, bidaltzen ditugu alabardari gehiago hauek babesteko eta kaosaren kainoi bat ez naizela konturatu hortik doa mikrogestio egiten nabilen bitartea. Eta hauek mantentzen ditugu hemen flanko hauez erortzeko eta alabardari hauek ere bai. Eta hemen azten naiz kolokazioa egiten heldu berri diren tropekin. Gero kainoiak ere mugituko ditut bere lana egiten duten bitartean. Hemen bidaltzen dut gure generala, bere generalara akabatzen zehatzera eta morala
emateko, eta bueno, bere borrokan ondo jarraitzen du. Hemen jarraitzen dute tiro egiten. Hau izan delako gure bentaja, hemen bidaltzen ditut. Bueno, formazioan jartzen ditut unitate hauek. Eta hauekin hasten naiz, horra kainoiari tiro egiten, eta horretaz aparte kainoi hauekin tiro egiten. Hori ikusten duzu nola tirokatzen duen, eta ia nola ematen dion, uste dut kainoiak ematen diola. Kale egiten du, eta nola alde hartetik zu askarra dutenez, diren espiratak edo pistolari antzekoak zu askarra dute, eta nahiko askar egiten dute, eta kainoekin lagunduta, kainoea blaster joango da pikutara. Hemen jarraitzen dute tropa bere posizioa hartzen, hemen guzti inguratuta daude unitate hauek, baina alabardariak bere funtzioa dela tropa hauek geldiaraztea oso ondo egiten daude. Eta hemen bitartean espatari handiak nahiko negatuta daude, baina posizioaren mantentzen daude hemen zua irekitzen dugun bitartean. Hoi jarraitzen dugu gauzaren kainoari zu egite, hemen zuen guzti zuntzitua dago, ripotxei eta tiro egiten, eta tiro asko direnez, pizkanaka ipotxa hauek zuntzitzen goaz. Gero kainoekin egongo da espektakulo bat hemen, nahi gabe gure tropa asko aurretik eramaten ditugunak. Eta ez dakit kainoiek ere ipotzen bat jotzen duten zuzenean edo egiten dutela kriston sarraskia, hemen jartzen dut ipotxak eta erasori ipotxak dira, beraz ez dira etxai txarrak, hemen odol ustutzen ari da. Hemen, bueno, bere funtzioa egin dute, laizter berituko ditugu ona laguntza emateko gure armadari. Hemen bidali du kapitaina kaosaren generalaren kontra, kaosa gainera morala oso txikia dauke, eta generala hiltzen zaionean bere morala joaten da pikutara. Nahiko errez, hemen jarretzen dut tiro egiten. Hemen alabardari hauek egiten duten lana da oso potentea da, guzti zinguratuta daudelako, eta esan daiteke hauek bere soldata irazi egin dutela. Hemen espatari handiak bere lana ez dute ondo egin, oro esku bat eta galdu du, baina kapitaina bere lana ondo egiten ari da. Horti egin dute. Hori da lehen esan nizuen estena, justo ipotx bi harrapatzen dituela eta joaten direla pikutara bi zatitan. Txikituta, hemen jarraitzen dute resistentzia handi egiten, flankoa oia gurea da. Eta eman, hori, resistentzia handi egiten daude barbaro hauen kontra, eta hemen formatzeari egiten diet, eta hemen laizter hau mugitu beharko dira alde honetara. Honen jarraitzen dugu tiro egiten, kuartelik gabe, hemen gure kainoiak
ere prest ditugu laguntza emateko eta bar. Tiro egiten duten bitartean gainera nahiko munizio daukagu. Eta hemen nola egiten dugun tiro Leicester. Ez dut egiten. Ja, bueno, baina gure kapitania da gor bere eginkizuna egiten da moralem egiten. Ia tiro egiteko gai diren eta hemen bitartean ba, resistentzia epikoa egiten ari dira. Eta hemen, ba, bidaltzen ditugu apur bat laguntzera kaosa fokuseatzen dugun bitartean hor behaltzen dugu kapitainare moral bat apur bat emateko. Erresistentzia eta egiteko hor dago beste kaino infernala. Ba oso potentia dena eta erran jarraitzen dugu bat tiroak egiten. Kainoiari fokuseatzen. Bale, hemen eskuti joan zaigu eta gure unitatei tiro egin diegu. Hemen ja, labardaria jarraitzen dute borrokan. Bueno, naiz eta iesari egiten saiatzen diren. Hor jarraitzen dute tiro egiten. Eta hemen bidaltzen ditugu kainoiak ba, errefortzu moduan, hemen jarraitzen dugu fokus egiten. Hemen, ba, kapitaina itzultzen da atxere eta hemen alabardariak galtzen doaz, baina bere lana oso ondo egin dute gira nolako sarraskia dagoen hemen. Osa, sekulakoa. Hemen jarraitzen dute tiro egiten. Bataia gure ganatzen hasi da. Hemen ditugu kainoiak ere tiro egiten hasteko. Distantzia seguru batean. Gusten da kainoika da nola ba, beti ez duten asmatzen. Eta hemen nola ba, munizioarekin euren tropak eta bar zuntzen gauden. Eta hemen kainoia dago apur bat minduten hemen itzultzen dira kaosaren barbaroak eta bar hemen jarraitzen dute borrok egiten. Hemen kainoa jarri ditugu bueno, apur bat aurreratu ditugu. Eta hemen ba, polbara indarra nahiko nabaria ba, bihurtzen da. Eta hemen ardariak azkenean gutxigatik baina irabazten doaz. Eta bere lana eta funtzioa primera mete dute. Hor jarritzen dute tirokatzen, hauek iesari egin diote. Hauek ere bai, eta hauek berriz ere ba, bueltan dadoz hemen kaino infernala sortea daukagu eta tiroa utz egiten du eta enten diogu fokusa beste unitatei. Hemen gure posizioa mantentzeko kapitaina daukagun bitartean. Beren jarraitzen dugu tiro egiten polbarekin eta bar, eta hemen ba kaosa ja guztiz
txikituak daude, eta hemen kapitaina ezak izagatik da nona. Bueno, atxetik erasotzeko eta ja bataia guztiz gure ganatuta dago berrean olako sarraski alde horretatik. Bai, gutxigatik hasi dugu, oso gutxigatik. Eske, mira, nolako sarraskia egin dugun. Horri eserekin diote. Izan da, sarraski super epikoa. Vale, eginkutzu ditugu emaitzak. Vale, bere kainoi bat atera da. Osa, egin du bere partida. Eunda lau gerlari hilostean, gure arkabuslariak funtzio ere bete egin dute. Ejerzito edo armada erdia baino gehiago galde egin dugu bataia honetan, baina, bueno, klabeak izan da kasu honetan batez ere alabardari hauen lana 80 egin dituzte posizioa mantentzen eta bar. General hilda, baina honen liderazgoa izan da garrantzitsua bataiari eusteko eta bar, eta gero ipotzen hori izan da pasat. Bueno, lagunok, hau izan da dena, hurrengora arte, agur.